Edertasuna barruan darama Bergarak. Lehen kolpean baino ederragoa baita oskolaren atzean. Hirigintza modernoak altxorra ezkutatzen du barruan. Estilo arkitektoniko ugariko eraikin berezi eta bikainez osatutako multzoa da Bergara. 16 eta 18. mendeetako arte europarraren erakusketa errepika ezina. Erdigunean, udaletxeko plaza, hari loturik eta garaibateko elizaren boterearen adierazle, San Pedro eliza. Errenazimentuko artelana da San Pedro. Eta pertsonaia historiko garrantzitsuen sorleku da Olaso dorrea. Jatorrian, Olaso familiarena, eta gero, Monzondarrena. Europako erdialdeko arkitektura koinatza utzi du Bergaran. Hortxe, plazan nagusi, jauregi etxea. Handi eta dotore, Azkarate Marutegi jauregia. Hiri arkitektura zibilaren adibide bikainetako bat. Alde zaharreko beste muturrean Arrese etxea, antzestoki dirudien balkoia kalean nagusi. 19. mendeko lorategi ederrak atontzen du Errekalde jauregia, Xabier Maria Muniberen Peñafloridako kondearen bizilekua. Ezina ahaztu Artekalea, Erdiaroan kale garrantzitsuena, eta kalean barrena Erdiarotik aro modernorako transizioa irudikatzen etxe errenazentista. Ezagutu ezkutuko Bergara, harrituko zaituen aire zabaleko museo bat.